pintzatzen hasi nintzeneko duda guztiak batu ditut eta duda horiek izan aldituen pertsonentzat preparatu dut kurtsoa. DJ ekiten daurien basikoa, zelan pintxau, zelan aldatu, musikea asko notau barik, zelan ifini efektuek kantari, eta holango pilo bat gauze. Eurek ikustea edonor aldauela DJ-a izen, edonor aldauela pintzetan hasi. Batez be neskak, DJ mundua mutiena da, eta orduan ikustea eure bere neskak hemen gauzela, edonor pintxau alde duela edozein musika mota. And it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. Gustatzea musika espaberingo dabela txartoz, ez badatzu gustetan gauza bat ezin duzu egin. Niri gustetan jata holan musika elektronikoa eta... Neskak eta mutile garrela igualak eta neska bat DJak hobeto dauzela. Nagusiten igual joateko diskoteketara eta holan pintxetan diskoak. And it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn. Azaroan 28an ikastaroa moten dauden mutiki joango dira beldur barik lehiaketaren sari banaketara musika jartzen. Bakoitzak edukiko ditu 15-20 minutu bere abestiak jartzeko eta kurtsoan ikasi dutena abian jartzeko. And it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn.